Soberanisten batasunak eta elkarlanak bakarrik endezea joke batuta Abascali eta Bosi. Euskal Herriko eta Kataluniako herrien, herrioaren eskua, eskuetan hartu behar dugu batuta hori. Bos eta bere bazkideek alderdi independentiste egindako ilegalizazio mehatxui erantzuteko aukera daukagu Euskal Herritarrek igandean. Autosontziak demokraziaren alde botorekin bete behar dugu urringo igandean. Gora Euskal Herria askatuta, gora Euskal Herria independientea, gora Euskal Herria sozialista. Gora!